www.radiogorgia.info. Aurten urtero bezala emakumeen indarkeriaren aurkako egunean plataformak antolatu du elkarretaratze bat manifa izan ordez, COVID dela eta ikusten dugula mila buelta eman da gero ez dago egoera egiteko manifestazio jendetsu bat. Eta salatu nahi dugun bereziki ematen ari diren egoera honetan eman diren indarkeri mota guztiak. Alde batetik giltzapetuak egon dira emakumeak bere erasotzaileekin. Eta hori pentsatzen dugun indarkeria dela, funtsezkoa diren lanak egiten ari diren langileek baldintza prekarioekin, eta hori indarkeria dela. Badaudela emakume, bazterretan dauden emakumeak, kontutan hartu ez direnak, etxeko langileak, nekazaritzan lan egiten dutenak, aniztasun funtzionala dutenak. Horrela izenda ditzakegun etengabeko indarkeriak eta denak izendatu nahi ditugun. Eta horren aurrean exigitzen dugun baita ere gobernuei bere baldintza jartzea, zerbitzu publikoa indartzea. Zerbitzu baitare soziosanitarioak benetaskoak eta publikoak. Ikusten dugulako egoera honetan garbi gelditu dela emakumeak egiten ditugun funtsezko lanetan zaritu gabe daudela. Tauan, behar direla kontratuak eta baitare kontziliazio neurriak, milaka gauzak, benetan bizitza erdigunean jartzeko, aukera paregabekoa, gertatu zen bezala COVID-en hasieran, bai txaloa, bai laudorioak, justu funtsezko lanaren egiten dutenentzat, baina gero hitz hutsak izan dira, eta ez direla benetazko neurriak. Exigitzen dugula neurri hori urgentea dela jartzea, benetan beste eredu sozial bat ezartzeko.